Kaixo, 3. mailako ikasleak gara, eta gelan animalia landu ditugunez, animalia ornodunen eta ornogaben sailkapena azalduko dizuegu. Animaliak ornodunak bizkarrezurra duten animaliak dira eta 5 taldetan sailkatzen dira: ugaztunak, hegaztiak, arainak, narrastiak eta anfibioak. Nik ugaztunak azalduko dizuet. Animali hauek bibiparo dira, amaren sabeletik jaiotzen direlako. Gorputza ilez estalita dute. Alde batetik beste mugitzen, ibiltzen, zein korrika egiten joaten dira. Adibide, behia eta katua. Nik hegaztiak azalduko dut. Obiparoak dira eta gorputza lumaz estalita dute. Alde batetik bestera joateko hegan egiten dute. Adibidez, arranoa eta zikoina. Nik 3. taldea azalduko dut. Arrainak hauek obiparoak dira eta jaiotzen dira arrautzetatik. Arrainak gorputza eskataz estalita dute eta alde batetik bestera egiten mugitzen dira. Adibide, hauek dira baleak izokila. Nik narrastiak azalduko dizuet. Obiparoak dira, gorputza eskataz estalita dute. Alde batetik bestera joateko narraz egiten dute. Adibidez, sugea eta krokodiloa. Nik anfibioak azalduko dut. Hauek obiparoak dira, gorputzean azala dute, eta animalia hauek mugitzeko salto eta narraz egiten dute. Adibidez, igela eta arrabioak. Than can ever be seen, more to do than can ever be done. Orain animalia ornogabeak azalduko dut. Bizkarrezurra ez duten animaliak dira.
postalde daude. Artropodoak, moluskoak, ekinatuak, anelioak, nitadioak. Azalduko dudan taldea artropodoak dira, aurratzetatik jaiotzen dira, eta ezaugarri hauek dituzte. Kanpo eskeletoak dute, gorputza babesteko eta buruan begiak eta antenak dituzte. Talde honetan, intsektuak, armiamak eta krustazeoak sartzen dira. Nik moluskoak azalduko ditut. Moluskoak arrautzetatik jaiotzen dira. Gorputza biguna dute, horregatik askok maskorra dute. Batzuk lehorrean bizi dira, baina gehienak uretan bizi dira. Adibidez, txirla eta olagarroa. Hirugarren taldeak medermatuak dira, animali obiparoak dira eta gorputzen arrantzak izaten dituzte. Animali hauek itsasondoetan eta haitzetan bizi dira, adibidez, itsas izarrak eta itsas pepinoak. Anelidoak azalduko dut, obiparoak dira, arrautzetatik jaiotzen dira, gorputz biguna dute, arrastaka mugitzen dira, adibidez, arrak eta zizarreak. Azken taldean nidaiak dira. Hauek ere obiparoak dira, arrautzetatik jaiotzen direlako. Hauek taldelik bereziena dira, forma ezberdin dutelako. Hauek galoak izaten dituzte, adibidez, anemonak, marmokak eta koralak. Hau izan da gure lana. Espero dugu zuen gustokoa izatea. Eskerrik asko ikusteagatik.